Next Generation limosnarekin heldu da berpizkundea, txotxongiloen gisara dabil gaurko euskal erakundea, baina orainik ez da ohartu Euskal Herriko jendea, noren neurrira egin nahi duten 21. mendea, baina orainik ez da ohartu Euskal Herriko jendea, noren neurrira egin nahi duten 21. mendea. Etorkizuna soilik omen da digitalizazioa, politikoek eman diote honi bedeinkazioa, berdez margotuz egikaritu daiteke ekuazioa, ezkerta eskuin abertzaleak batzen dituen fikzioa, berdez margotuz egikaritu daiteke ekuazioa, ezkerta eskuin abertzaleak batzen dituen fikzioa. Basque Research edo Basque Kulinari orain dugu dena baske, osasunaren negozioan pozik dabil Iker Baske, Euskal Herriko Unibertsitate, hortara zoazte, zientziaren dogma onartu ez gero izanen zarete aske. Euskal Herriko Unibertsitate, hortara zoazte, zientziaren dogma onartu ez gero izanen zarete aske. Txauli, kendurtik. Orain zientziak duen lekua, lehenago erlijioak, lehengo apaizen indarra orain aditu prodigioak, inkosizio papera hartu medikuen kolegioak, desertorerik ez du onartzen ejertzituen legioak, inkisizio papera hartu medikoen kolegioak, desertorerik ez du onartzen ejertzituen legioak. Baina orainik bagara batzuk jabetu gara xarmanki, elite hoien musika ez da dantzatzeko horren paki. Diruak beti kolore bera, du txinatar edo janki. Euskal Herria ez da inoiz izanen, zuek nahi duzuen Basque Country. Diruak beti kolore bera, du txinatar edo janki. Euskal Herria ez da inoiz izanen, zuek nahi duzuen Basque Country. Mendebaldeko manesek nola erraten diote Euskal Herriari? Basque Country, bye bye, Basque Country. Eso, argitxu, eta zer da manesen kontu hori? Kike, zu manesa zira. Baizera, eta hori zer da oso grabe? Depeitzen noea gaitziko gaziren, ara ez, baina hori errealitate bat, Kike. Zu ez zira xibrotaja, eta xibrotajak ez diren euskaldunak, manesak dira. Beraz manesa zira. Eta zuk mintzatzen duzu, manesa. Egan nahi baitu, xiberotaja ez den euskara bat. Ea, xiberotara ez den euskarari manesa esaten diozu denok? Bai. Ui. Dolu gabe, hiltzen iz, bizia xiberoaren dako ematen baitut. Agian, egun batez, jeikiko dira
egiazko siberutarrak, egiazko eskualdunak, tiranoa arrotzen hueiltzeko. Egiazko eskualdunak, tiranoa arrotzen hueiltzeko. Biba Siberua!